Gazteak pantalla aurrean orduak eta orduak jokoan. Irudi hau ohikoa da edonon, eta aukerak hainbat dira. Esaterako, errealitate virtuala, errealitate areagotua, simulagailuak eta baita serious gameak edo joko serioak ere. Euskadiko lanbide heziketari aplikatutako ikerketa eta berrikuntzako zentrokoek, teknikakoek, arreta jarri dute teknologia horiek eskaintzen dituzten aukeretan, eta aisialdiaren eremutik hezkuntza eremura eraman dituzte. Ikasleak oso aditua dira joku munduan, eta planteatzen baldin bazaizkie olako ikasketak ba, erraz sartzen dira kate honetan edo gurpil honetan, eta animatzen dira gehiago aritzeko eta azkarrago ikasteko. Iurreta lanbide heziketa zentroan, joko serioek eskaintzen duten aukera aprobetxatu nahi izan dute, eta Tartanga Erandioko ikastetxearekin eta Deustuko Unibertsitatearekin automobilgintzako hezkuntzari zuzendutako jokoa garatu dute, zehazki autoen elektrizitatea ikasteko. Motorrak eta struktura, hau da, ikututzen dabe. Ordu neurentzako erretza hobe da lantzeko. Baina elektrizitatea da oso abstraktu eta lehengo mailan emoten da, eta kostetan gake pilo bat zeste ikusten, ezin dabe ikutu. Eta ordu nonea simuladoriaz da urbila hobe sentitzen dabe, ze azken din aldabe, ez da ikutu ezin dabe, baina pixkatu urbil dutzen die. Eta kontzeptuek asko sobeto asimileten dabez. Ikaslea jokoan sartzen da eta bertan kotxe baten zirkuitu elektrikoa aukeratzen du. Jokoan, zirkuituan dauden matxurak antzematen saiatu behar du, alden denbora laburrenean. Irakasleak nahi beste zirkuitu elektriko prestatzen ditu. Hainbat ibilgailu marka eta modelotakoak, matxura desberdinekin, ikasleek bizitza errealean topatuko dituzten aukera ahalik eta gehien ikus ditzaten. Honedok editore bat eta horra sartu guz zirkuituek gaur eguneko kotxien manualak eta eskemak elektrikoek benetako edi, osea, eta horre itxen dana da matxura batzuk ipini eta hori junbide horre matxurak topetan. Hau da, da simuladero benetako praktika erreala izango basa moduen kotxien. Errez hau da, da, taller baten azkenien gero bizunea bai, ordenadora neurrien egon da bai, zure burue kotxien ukitzi ez. Da, pentseu ba, hau ametiko hona doa, hau arazo ameti dator, orduen askoz be errezago da joko honen bidez hori itxia. Simulagailua erabiltzeak, lanean hasi aurretik protokolo ohitura onak hartzen laguntzen du, eta baita arriskuak saiesten ere. Kotxera jun eta igual bat txarto neurtzen bozu edo esposu kendu materisi edo lo que sea, ba arrisku batzu dukez. Baina simuladoraz aldabe jokatu inungo arrisku barik. Teoria menderatu duten ikusteko, gelan bertan duten maketa batean ziurtatzen dute. Ondoren, tailerrera pasatzen dira. Jokoak teoria eta praktika koordinatzen laguntzen du. Teknologia aldetipe bai, dakigu gaur egunen tailerretan eta diagnosis makinak, daukie tableta, ordenadorak, eta horreaz behar hartu eman bat daukie. Hora, ordenadora zen bidabe eta bi kontzeptu diferente zaindu bidabez. Ba, dabie, eskukin dabiz ordenagailuen, baina biztiuki bidabe kotxien bebai. Hau da horrek bi zentzazinei bebai pixkat koordinetan ikasten dabe.
Ikasteko modu honen abantaila bere malgutasuna da, izan ere ikasleak gelatik kanpo edozein momentuan dauka jokoan sartzeko aukera. Eta joko bat denez, ikasleen arteko leia pizten du. Beti, azkenien pikie, beti egoten da, ez? Ia, zeinek itxen den harin hau da, zeinek tarretan da ben denpora gitxe, ez? Dori be, nik petxaute, importanti dela. Automobilgintzaren hezkuntzarako ez ezik, teknikak Serious Game-eko beste aplikazio bat ere garatu du. Kotxe belaunaldi berrien teknologia hobeto ulertzeko eta horiei begira, erreskate lanetan ari diren kolektiboak prestatzeko. Zorospenean ibiltzen diren pertsonak prestatzeko, batez ere kotxe elektrikoen istripuen aurrean, protokolo batzuk bete behar dira ekipo horien deskonexioa egiteko. Aplikazio baten bitartez, errealitate areagotuan oinarrituta, ezitzen dugu, ze pausuak eban behar diren deskonexio hori egiteko. Oraingoz, automobilgintzako ikasketetan aplikatzen dutena edozein disiplinetara zabaldu daiteke.